Kaixo, Palestinako gatazkaren nondik norakoak azaltzen dituen liburua idatzi dut, eta gaurtik aurrera eskuragarri duzue elkar liburu dendetan. Irakur dezazuen, 5 arrazoi emango dizkizuet. Gaur egungo egoera ulertzeko, ezinbestekoa da denboran atzeran egitea eta gatazkaren jatorria ulertzea. Irakurle orok uler dezan idatzia dago. Gainera, liburuaren amaieran kronologia eta hiztegi bat dago. Jaguari familia euskaldun palestinarraren istorioa kontatzen dut. Herri zapalduen arteko elkartasun eta empatia islatzen duelarik. Liburua 10 kapitulutan banatuta dago, eta bakoitzaren hasieran, aipu historiko bat agertzeaz gain, Maitane Azurmendiren ilustrazioak topatuko dituzue. Hauek gatazkara hurbilduko gaituzte. Asko dira gatazka beste hizkuntza batzuetan aztertu duten liburuak. Bat bera ere ez, euskaraz. Horrek bultzatu ninduen Olibondoaren herria idaztera. Gure hizkuntzaren bidez mundua ulertzea beharrezkoa delako, jarrai dezagun Palestinaren inguruan hitz egiten.